orain entzundakoa destilatu eta konklusioak ateratzeko unera heldu gara. Habría que salir de... Kongresu honetatik diagnostiko berritu eta adostu batekin atera beharko genuke eta ekintza proposamenekin. Horixe bai da kontua, ez? Horregatik ondorioen maila hau amaiera gisa proposatzen dugu. Bertan ikusiko dugu politika publiko desberdinek zein neurritan erantzun diezaieketen eta erantzuten ari zaizkien aniztasunak dituen erronkei. Nik uste dut Martek esan duela hasieran laneratzea ez dela automatikoa. Bultzatu egin behar dutela botere publikoek. Bueno, horixe da orain ikusiko duguna. Jaso nahi dugu mahai honetan. Askotan, onerako jardunaldietan politika publikoen hartzaileen falta nabaritzen da. Horrexegatik iruditu zaigu beharrezkoa azken mahai inguru honetan gazteei entzutea. Antes de enrollarme más, voy a llamar... Gehiago enrollatu aurretik, agertokira dituko ditut, ondorioak ateratzen lagunduko didatenak Pilar Cancela, Elena Pérez Barredo, Gerardo Pérez Gutiérrez, Francisco Pedraza eta Iratxe Uriarte. Zu, justo azkena, bai. ¿Yo aquí? Efectivamente, sí. Pilar, ¿El qué? Elena, Gerardo... Después de Gerardo, entre Gerardo e Irache. Esto es un poco de coordinación. Bueno, buenas tardes, Arratsaldeon guztioi. Buenas tardes a todos y a todas. Lo primero... Arratsaldeon guztioi. Ikusten duzuen bezala hainbat instituzio arduradun ditugu. Kasu batzuetan, hainbat aniztasun lantzen dituzte kongresuan eta baita ere gainerako gaietan ere bai. Pilar, Cancela, Migrazioen estatu idazkariaren kasuan, Arratsaldeon, Pilar, argi dago kultura aniztasunean eragin dezakela. Lehen geure buruari galdetzen genion, nola bultza dezakegun migratzaileak lan merkatuan sartzea. Asko hitz egin da arauzko merkatuaz, nola batzuetan botila lepo bihurtzen da. Iaz, Espainian sortutako enpleguaren 40% langile atzerritarrentzat izan zen. Bide horretan aurrera egiteko giltzarri bat, asko baitako aurrera egiteko, diodan bezala giltzarri bada atzerritartasun araudi berria da maiatzean indarrean sartu zen ezakit oso goizote den, balantze bat egiteko, arlo honetan ze frutu eman ari den eta beste mugarri dituzuen buruan. Arratsaldeon, mila esker aukera honengatik asko gara, panel hain garrantzitsu batean hitz egiteko, enpleguaz diharduen honetan. Eta zekarpen egiten duen migrazioak honetan gainea gure herria, referente bat izaten ari da aurretik doa Europar Batasuneko herrialdeekin konparatuta. Referente bat gara ere ikusteko nola kudeatzen dugun migrazio politika. Migrazio politika kudeaketa publiko bada. Baina gainera esan beharra dugu oso garrantzitsua dela, gainera funtsezkoa eta erabakigarria parte hartze aktiboa eta norabide berean lan egitea. Bestela erren bati buruz ari gara. Oso une intensoak bizi ditugu, eta zoritxarrez ere lehen ekarpen bat egin nahi nuke zentzu honetan. Testu inguruan jartzeko non politika migratzaileak, non pertsona migratzaileak, batez ere migratzaileak Afrikatik datozenak, hain zuzen ere, mundu islamiarretik gainera demonizazio baten helburu dira. Eta diskurtso batzuk hainbat antolakunde politikok daramatena oso objektibizatuta dago, egunero ikusten dugu eta bilatzen dute bereziki beldur sentipen bat sortzea eta lotu egiten da kontzeptu funtsezko batekin segurtasunarekin. Kontuz, datorren jende honekin, inbaditzen ari dira, migratzaileen hordak dira, gure egonkortasuna, gure gizartea arriskuan jartzen dute, gure araztasuna zentzu askotan mehatxatua egon daiteke.
horda hauek datozelako. Eta, paradoxikoki, gure herrian, fluxu migratzaileen 100%, gu gaude posizio geografiko, geopolitiko, geoestrategiko bat aldatuko ez dena, hori da gure posizioa. Gure herrian kosta kilometro asko ditugu, baina migrazioaren 5% bakarrik da migrazio irregularra. Hau da, diskurtso hauek egiten dituenak eskatzen duena, pateretan kaiukotik datoz, Afrikatik datoz, eta gainera beltzak dira. Eta hori horrelaxe esan behar da. Hemen auzia da, nola kudeatzen ditugun fluxu migratorio hauek. Eta ikuspegi publikotik, kudeaketa publikotik, nola kudeatzen dugu eredu hau funtsean giza eskubideen begirada batekin, gero ere hitz egin genezake ikuspegi ekonomikoaz, baina guri gustatzen zaigu giza eskubideen aldetik planteatzea. Zeri buruz ari gara? Ari gara Afrikako kontinente bati buruz, non oso populazio gaztea dagoen, batez besteko adina, Afrikan oso gaztea da, batez ere adin produktiboan daude, baina gainera ari gara mendebaldeko Afrikaz, Saheli buruz ari gara, non ez egonkortasun politiko iraunkor bat dagoen, adibidez Burkina Faso, Mali, azken 7-8 urtean 8-9 estatu kolpe bizi izan dituzte, beraz ez egonkortasun politiko oso handia dute. Baina gainera aldaketa klimatikoaren inpaktua, hau da, orain aipatzen den hori, hau da, aldaketa klimatikoetatik datozen migratzaileak, ondorioz ekartzen du haiek mugitzea eta jarraitu egingo dute. Inork ez du giza mugikortasun hori geldituko, berdin diote itxasuntziek, mugek, eta beste Latinoamerikatik datorren beste giza fluxu horri erreparatzen badiogu. Ez dago ere oztoporik jarraikortasun hori eteteko, eta beraz, oso garrantzitsua da zenbat pertsona etortzen diren Latinoameriketatik. Eta ez gera mundu isolatu batean bizi, non edozen lekutan gertatzen dena, aldaketa politikoak ere bai, adibidez Estatu Batuak, Trump egiten ari den politikak egiten, eta ondorioz Latinoamerikan dauden pertsonak, bi helburu zituztenak, bat Europa, Espainiatik sartuz eta bestea izan diteke Estatu Batuak, orain Estatu Batuak ez, deportazioak egiten ari delako, beraz Espainian gai izan behar dugu kudeatzeko, baina ez bakarrik giza mugikortasun fluxuak, baizik eta jadanik hemen daudenak. Nola egingo duzue? Gehiegi enrollatu naiz lehen esku hartze honetan, garrantzitsua iritsi zitzaidan testu inguruan jartzea. Guk giza eskubideen mugimendu migratzailea defendatzen dugu. Integrazioa da helburu nagusia, inklusioa, hau da pertsonak txertatzea gure gizartean, eta baita ere partekatzen dugun gizartea erekitze horretan. Zeintzuk dira tresna nagusiak hori gerta dadin? Enplegua, lan aukerak eta prestakuntza, ikaskuntzak, eta bar. Enpleguari dagokionez, esango dut, une honetan Espainian hainbat jarduera sektore daudela, lan eskua berdutenak premia larriz. Eta horren alderdi ekonomikora goaz ez da gehien gustatzen zaidana, baina bai funtsezkoa da osagarria giza eskubideen begiradan osatzeko. Jarduera sektore horiek Espainia hazten ari bada eta lanpostuak areagotzea eta gizarte segurantzako kotizazioa eta langabezia gutxitzea indize apalenetan gaude azken urteetan, hori gertatu da batez ere hazkunde hori, kotizazio hazkunde hori gertatu da atzerritarrak etorri direlako. Beraz, zein da ikuspegia? Ikuspegia da aukera paregabea dugula, herrialde gisa, nola bideratu dezakegun lan munduan, eraikuntzan, kotizazioan, eta batez ere, eraiki alizateko denok elkarrekin eraiki behar baitugu. Belaunaldi txandakatzea beharrezkoa delako, piramide demografikoa dagoen bezala. Eta hori
egiaztagarria da. Hori da erronka nagusia. Hain zuzen ere, begirada horrekin, atzerritartasunaren araudia berritu egin dugu, non indartu egiten da irudi bat, errotzearen irudia. Espainiak bakarrik du, ez du Europako beste zein herrialderik, beraz oso adi, ari dira aztertzen egiten ari garena, egiten ari garen erregularizazioekin, individualizatua, egin behar den moduan, hau da, erregularizazioak beste une batzuetan egin zirenak orain ez dira posible. Baina egin dugun errotzearen aldaketarekin, hau da, malgutu egingo ditugu izapideak, epeak, errotzea lortzeko 2 urterekin, 3-4 urte izan ordez, lentzen bezala, eta ikusten ari gara aurreko errotzearen berritzearekin, 2022an izan zen azkenekoa, urte honen amaieran, 350.000 lagun erregularizatuko dira. Oso ondo esan duzu. Erreforma honen inpaktua ikusteko, pixka bat gehiago itxoen barko dugu, inpaktua handiagoa izango baita. Beraz, agian, datorren urteren amaieran, grosso modo hain ez hitz egiten, behar bada, 500.000 lagunek erregularizatu izango dute bere egoera modu normalizatuan, baldintza guztiekin, eta hori da migrazio erregular segura eta ordenatua. Sentido, hay que trasladar también. Zentzu horretan, mezu hori helarazi behar da. Aukera badela, ni ez nau kezkatzen, toen personalizatuko dut, ez gaitu kezkatzen, lan egiteko intentzioarekin etortzen diren pertsonak hartzea. Okerren alitzateke ez etortzea. Horrek esan nahiko luke, potentzial hau, inertzia hau, arrisku bat dugu. Guk ditugun azkunde aurreikuspen horiek ez du Espainiako bankuak esaten, baita ere Europako Banku Zentralak, New York Timesek esaten du, The Guardianek ere esaten du. Ematen du garrantzitsua dela kanpoan esaten dena, nik uste dut aukera dela herrialde gisa. Preguntas, vamos a ver si podemos... Seguru gero kaldera daudela. Ea denbora utzi dezakegun horretarako. Eusko Jaurlaritza lankide duzue noski. Transferituta bai daude lan kompetentziak. Hementxe dugu horretarako Elena Pérez Barredo, ekonomia lan eta enplegu saileko lan eta gizarte segurantza sailburuko ordea. Zer egiten ari da gobernua eta zer egiteko asmoa du, ulertzen dut oraindik oso goiz dela, baina zer egin nahi du arlo honetan, zer egin da orain arte? Epe labur honetan eta zer egingo da? Bai, hain zuzen ere egin behar duen gauza, eskerrak eman ondoren, eta ez egiteko aukera izan ondoren, uste dut lehen aldiz, transferentzia publikoa egin ondoren, esan, barkamen eskatu. 3 hilabete eskas daramagu kompetentzia honekin, eta beraz, egokitu behar izan dugu gure sistemak, irakatsi gure jendea, eta guk ere ikasi gertatzen ari denaz eta transferentziak ekarriko duenaz. Gainera, kasu honetan, transferentzia hau da laneko baimenez, berez, transferentzia hau administrazio arteko kooperazio bihurtzen da estatuarekin, eta olio asko bota beharko diogu. Modu desberdinean funtzionatzen baitute, estatuan probintzialagoak dira, gu zentralagoak gara Gasteizen, ez gaude 3 lurraldetan, beraz xehetasun txikiak dira, baina ondorioz guk egokitu egin behar dugu gure sistema. Gainera behar ainako funtzionarioak beharko ditugu, bestela ez du funtzionatuko. Gainera aplikazio informatikoak ere behar ditugu, egokiak, noski. Eta horretara dedikatu gara. Eta horretan dihardugu egunero. Baina hasi gara ikusten, xehetasun batzuk edo auzi batzuk, eta uste dut ondorioz positiboa izango dira transferentzia. Hasteko ezagutza egunero egiten ari garena. Fluxu migratzaileak zoritxarrez, nik beti pentsatzen nuen, telebistan ateratzen zena, zela munduan gertatzen zena. Baina zoritxarrez, sentitzen dute,
kazetaria zeren aldetik, zoritxarrez, hori ez da gertatzen. Eta guk uste dugu, jendeak buruan esan dezakala, estatu idezkarek esan duena, mundu guztian pateran datorrela, mundu guztian modu jakin batean etortzen dela, eta ez da egia. Jende gehiena etorri da modu arrazonagarrian hegazkinean. Eta ez bizitza eskatuz. Baina ikasten ari gara ere, badirela enpresak asko jadanik ikasi dutela, zein den bidea, behar dituzten pertsonak lortzeko beren eguneroko lanean. Hau da, hasierako baimenak, hau da, jatorrizko kontratazioak. Badira, enpresak Euskadin mota guztietakoak jatorrian kontratatzen dituztenak pertsonak. Aurkitu dute bidea. Beraz, bitartean, guk izketan ari ginen bitartean, aurkitu dute modua. Bada jendeak egiten duena egin behar duena. Momentu honetan, Euskadin 6.158 espediente ditugu. Bestako gauza bat ere ikasten ari gara. 6.158 espediente, mota orotakoa. Eta, horiek dagozkigu guri. 110 jatorrizko kontratazioak dira. 150 espediente hauetan, 4 jatorri dituzte Kolombia, Maroko, Nicaragua eta Honduras. Eta pertsona gehienak etxean lan egiteko dira, baina hasierako autorizazioetara goazenean, 110 horretara, haietatik 160 4 herritartasun biltzen dituzte. Peru, Pakistan, Maroko eta Honduras. Ez dira 100% berdinak, ikertu beharko dugu zergatik gertatzen den hori. Oraindik ez dugu erantzun hori. Baina gainera, eraikuntza fasean daude. Industrian, kolokazio agentzietan, eta azkenik garraioan 6%. Gainerakoak sektore guztietan. Baina ez dira lehen kasuan bezala tokiko enplegua. Guk pertsonak behar ditugu. Behar ditugu hemen dauden pertsonak eta beste leku batzuetan dauden pertsonak. Beraz, ulertu beharko dugu zeintzuk diren fluxu migratzaileak. Nik uste dut gure iragana gogoratuz eta maketa batek esaten du. Gure iragana ulertuz jakingo dugu nola mugitzen den modua, zergatik etorri nire eta Zamoratik Bilbora lan egitea. Eta izan zen, esan ziotelako lanpostu bat zegoela, eta esan dako lanpostura etorri zen, eta bere bizitza egin zuen hemen. Nire ama etorri zen beste arrazoi batzuengatik. Norbaitik bertzuelako bere txagarbitzea. Beraz, arrazoiak mantendu egin dira historia zehar eta mantenduko dira, baina botere publikoetatik eta orain Europan eta Espainian, jadanik ez dugu jendea egozten, baizik eta jendea erakartzen badugu, botere publikoan jokan moldeak, enpresen jokan moldeak utziko du, maketo hitza erabiltzen zutenak hori ez egitea. Porque hace muy... Aprobetxatuko dut duela hilabete, beste aniztasun batean, mota batean, soldata arrakalaren biltzarra ez egin zen, eta baita ere generalistasun ez egin zen beste. Ez dakit atentzioa deitu dizun, ze uste dut, jatanik entzuna duzuela, Lidia Farrele kontatu du, ea hor ere zer ari zereten egiten ezozin den zuen kezka nagusia. Labur mesedez. Ni kezka pertsonal bat adieraziko dut. Emakumeak ez gara kolektibo bat, gara biztanleriaren erdia baino gehiago. Beraz, uste dut, hori gogoratzea, ninez kolektiboa beste arrazoi batzuengatik, baina ez emakumean naizelako, beste arrazoi batzuengatik. Eta, genero politikak ez dira aniztasun politikak. Genero politikak dira egiturazkoak, hau da, egituraren kontra borrokatzekoak, egitura patriarkalaren kontrakoak. Eta horiz badugu ulertzen, oker gaubiltza. Hori zen ondoren. Soldata arrakala, ekonomia, lan eta enplegu sailarentzat kopuru bada.
emakumeak sufritzen dituen arrakaletatik, lan merkatuan eta gizartean. Eta Ferre irakasleak esan duenak, da guk aipatzen dugun hori. Eta gu prestatzen ari garena. Eusko Jaurlaritzak 2018tik soldata arrakalaren kontrako estrategia du 2030ari begira. Eta Europako 5 eskualdetako bat izan nahi du soldata arrakala txikienarekin bidean goaz. Lortzeko bidean. Arrakala estrategia horretan, une honetan, ebaluatzen ari gara emakundetik, baina laneko babesa honditik, bigarren soldatak arrakalaren plan operatiboa aztertzen ari gara, 3. ere hasi nahi genuke, 2030era iristeko. Non agertu behar duten, Ferre irakasleak aipatu dizkigun arrakala horiek guztiek zergatik dugun oraindik, jardura tasa txikiagoa. Zergatik dugun langabezia tasa handiena, partzialtasuna ere bai, horrek eskatu egiten gaitu, uste dut diferentzia oso handia dela, eta normalean nahi ez den partzialtasuna da. Kontziliazioarekin zerikusia duen guztia, baina lan merkatuaren erregularizazioa ere bai. Horretan ari gara lanean 3. plan operatibo honetan. Fokoa gehiago erikiko dugu, ze aipatu ditugun arlo hauek asko dute esateko. Enplegu zerbitzu publikotik, Gerardo Gutierrez Estatuko Enplegu Zerbitzu Publikoko zuzendari nagusia, arratsaldeon, Gerardo. Enpleguaren legeak berrikuntza garrantzitsuak dakartza dibertsitatearen eta laneratzearen arloan. Eta berrikuntza horiek enpleguari laguntza aktiboa emateko Espainiako 2025-2028 estrategia berrian islatu dira. Aipatu edo eztabaidatu duguna du helburu gisa, lan merkatu bidezkoa eta inklusiboa eraiki nahi dugu, nola egiten da hori? Ze hori interesatzen zait niri zuk kontatzea. Nola, ze tresna ekin egingo dugu? Eskerrik asko. Gonbidapenagatik, gaur egun osoan hemen egoteagatik eta mila esker galderagatik. Aldez aurreko analisia gero erantzuna girotzeko. Enplegu legeak hainbat neurri ditu, zerikusia dutenak egungo errealitatearekin zorionez, Espainia herrialde gisa, ez du langabezia arazoa demokraziaren historian. Ez du arazorik autonomia erkidego batzuk bai dute. 11 daude, batez bestekotik bera daudenak, eta dozena erdi bat konparatzen garen herrialdearekin herrialdeek duten tasa berbera dute. Zorionez, gure enplegu zerbitzuan hitzaren mandakoak dauden pertsonak, bisturia erabili dezakegu politika mota batzuk egiteko. Enplegu legea, bai estatukoak, bai Euskadik duenak, uzten digu, lehenik eta behin finantzaketa izaten, urtean hitzeko finantzaketa lortu dugu, enplegu politika da herri honetan dagoen politiko publiko bakarra 2029 arte finantzaketa duena, oso garrantzitsua, eta txertatu ditugu zerbitzu bermatuak eta eskubide subjektiboak. Hau da, guztiz enplegu legean aipatzen direnak pertsonen aldekoak eta enpresen aldekoak ere bai. Badakigu orain akonpainamentu pertsonalizatua egin daitekeela prestatzen ari garen langile orientatzaileekin, pakok lanbideen egingo dute hori beren langile zerrendan. Alderdi teknologikoak alde batera utzita, adibidez behar formatiboak dauden horretan, baina garrantzitsuagoa da
faktore humanoa. Ze batzuetan oso zaila da, eta behar dugun norbaitek esatea, zein den informazio zorrotz hori. Bizi ibilbidea eta ibilbide pertsonalak, pertsona batek erabakitzen duena, egin dezan informazio objektibo horrekin. Lan merkatuan, guk dugun zarataz gainera, lan merkatuak aurkitzen dugu gure herrian, ematen ditugu langabezia datu horietan, hile batero, 6% jetxi da, baina ze jardueretan ari gara enplegu gehiago sortzen herrialde honetan. Turismoaz eta ostalaritzaz gainera. Ikerketan, garapenean, industrian, osasunean, kulturan. Kultura da enplegu gehiena sortu duena azken 3 urtean. Beraz, horri kasu egin behar diogu. Badugu beste zorioneko arlo bat gure herrian, enpleguari dagokionez aurreratuagoak izan gaitezen. Gizarteak ondo funtzionatzen du, 3. sektore bat dugu, ekonomia honetan, pintzel fin horrekin egiten dugunean azterketa, gure aliatu honenak dira. Deialdi batzuk egin behar izan ditugunean, proiektu batzuei lotuta, hau da, tanden horietan, o programas experimentales ahora. Programa esperimentalak egiten direnean enplegu arloan. Guk maila estatualean, Bakaritas eta 11 ere ditzen dugu, ijituen elkarteak eta berekin kontrastatzen dugu ze deialdi egin. Aliatu honenak baitira, eta uzten digute kolektibo batzuetan lan egiten, bitartekariak baitira, pertsonen artean, zaurgarrien artean, eta enplegu zerbitzu publikoen artean. Eta emaitzak onak izaten ari da, eta gainera ebaluatzen ari gara. Honek uzten digu FMI datorrenean, edo Elga datorrenean, uzten digu luxuz esaten enplegu politikak ebaluatzen ari gara. Eta emaitza onak ateratzen ari gara. Horregatik Elgaren txostenak eta FMI-arenak hitz egiten dute oso ondo gutaz. Eta hori lotu egingo dut oso bizkor bakanteen gaiarekin. Askotan, bakanteen arazori buruz hitz egiten dugunan herri honetan, gizarte batzuetan ez da gertatzen. Batzuetan baldintza ekonomikoengatik edo lan arlokoagatik gertatzen dira. Baina hitzarmen kolektiboak ere kontuan hartu beharrekoak dira. Cuando hablamos de ese conocimiento que viene Kanpotik datorren ezagutza, talentua, hori ez dator kontenedore batean, motxila batean baizik, familiekin datozen hoien motxilan, orduan jatorrian kontratatu behar da jende hori, baina jakitun egon behar dugu baita ere gero jende horrek integratu beharko duela. Eta Pilar, ondo esan duzu, adibide gara, eredu gara politika horietan. Finantziazio hobearekin, profesionalizazioarekin, orientatzailea profesionalizazioarekin, jakinda datozen 4 urtetan 1.400.000 lagunek erretiro hartuko dutela, eta beraz migratzaileak behar ditugula, gero elkartasunagatik ere hartu behar ditugu. Baina soilik terminologiak ekonomikoa erabiliz ere egin beharko genuke. Eta hori lotuta dago eraldaketarekin, PIN hauei lotuta dauden helburuekin, jasangarritasun helburuekin. Naiz eta soinu zarata asko dagoen, herrialde honek arazo asko ditu bai, baina oso ondo dijoa, ezakite etxe bizitzak eta baina demokraziaren unerik onenean dago herrialde hau lanari buruz ari garelarik. Tira, zepetik gure lanbidera egingo dugu. Francisco Pedraza zuzendari nagusia da, zer moduz?
Arratsaldeon. Bai, Gerardo kontatu digu gauzak nola egiten dituzten sepetik, baina zuek nola heltzen diozue laneratzeari eta lan aniztasunari Lanbideren enplegu politikan? Kantatu inbeharko duzu, bai. Bai. Eskerrik asko. Asteko zorionak denoi biltzar honengatik. Berriz ere maila handi eman dugu, joan den urtekoa baino handiagoa, eta haiek ere maila altukoa ziren. Hitzeldiak eta mailak ingurukoak oso ondo egon dira. Nire liburuaz hitz egiteko eskatzen diazu Lanbideri buruz. Euskal Zerbitzu Publikoa da, eta sare baten barruan lan egiten du. Bai, estatuko sareko kide da. Lankideak badaude hemen, azken urteotan elkarratuta lan egin dugu, beste zerbitzuetakoak, eta eskertzekoa da adierazten duten interesa. Eskerrik asko beraie beraz. Ni kontatuko dudana, ziurrenik beraiek kontatuko luketena da, gauza bere egiten baitugu, behar da gure zerbitzuak baditu, bere ezaugarri propioak ere, baina zerbitzu kartera edo poltsa hoiei dagokienez, bueno, antzeko gauzak egiten ditugu enpleguaren inguruan eta helburu komunak ditugu. Ildo horretatik, lehenbizi egiten duguna da gure komunitatean lan egitea, ahalik eta gehien murrizteko langabezia zifrak. Zenbat langabe dauden. Gero zenbat jendek eskatzen duen langabezia saria, eta hori ere kontuan izan behar da. Lanbidek enplegu zerbitzuak dira, eta hor langabeak erregistratuta dauzkate, baina gainera beste batzuk gugana jotzen dute, kualifikazioa prestakuntza hobetu nahi dutelako, enplegu hobea nahi dutelako, edo regularizatu gabeko migratzaileak direlako, eta bitartean, eta hor Lanbide pixkat ezberdina da, beste zerbitzuen aldean, orduan orientazio zerbitzuak eskaintzen dizkiegu, lana lortu aurrekoak, eta alde horretatik gu saiatzen gara lortzen jende horrek aukerak izan ditzan, ahalik eta ondoen hurbiltzeko lan horretara, enplegura, eta beraz beste zerrenda horietatik ateratzeko, ezta? Ez dut uste inor gustura dagoenik ez zerrenda horietan. Langabezia zerrendei dagokienez, eta etorkizunera begira nahiko genuke inor ez egotea langabezian, egiturazko langabezia ere hor dago, eta hori esan behar da. Alegia, zenbaitentzat zaila izango da egoera horretatik ateratzea, baina horrek zerikusia dauka bere baldintza bereziekin, horiek ezinezkoa egiten baitie lan merkatuan sartzea. Baina nik uste dut lan bila dabiltzan gehiena saiatzen ari direla egoera horretatik ateratzea, eta egiten duten ahalegin hori aitortu beharko genieke. Zer egiten dugu aniztasunaren aldetik, ikuspegitik? Saiatzen gara, era guztietako jendea integratzen. Berdin zaio zein den haien kondizioa edo haien egoera, sexua, arraza eta abar. Enplegu zerbitzuak ohituta gaude kolektibo ez hitz egiten. Eta orduan bai, gizonez, gaztei buruz, 55 urtetik gorakoei buruz hitz egiten dugu. Zergatik egiten dugu hori, ez kutxa estanko hiek sinesten ditugulako, baizik eta lan merkatua aztertzen ditugunean, konturatzen garelako nor dagoen hor. Ikusten dugu 55 urtetik gorakoen poltsa, 55 urtekoen goitikoa direla langabezian dauden gehiengoa. Ikusten dugunean emakumeen artean ere
aldea haundia dela, langabeziari dagokionez, zerbait egin behar dugu hori aldatzeko. Gauza bera gazteekin, beraien langabezia tasa batez bestekotik gora dago, eta orduan saiatu behar dugu egoera hori gainditzen, egoera horretatik ateratzen. Ikusten dugunean, langabezian dauden hoien artean asko zaurgarritasun egoera batean daudela, beste arrazoi batzuk direla medio, behar badan desgaitasun jakin badaukatelako edo migratzaileak direlako, politikak ezarri behar ditugu, hain zuzen ere, arrakala hoiek murrizten saiatzeko. Langabetuen artean gauzak aldatzeko. Hoientzat lan egiten badugu ere, badakigu kolektibo ezberdinetan daudela langabetu horiek, gazteekin lan egiten dugu, baina aldi berean desgaitasun bat izan dezakete, horietakoren bat emakumea izango da, eta liteke migratzaile izatea ere. Azkenean, zer egiten dugu? Saiatzen gara, pertsonari laguntzen, bere osotasunean eta dauzkan ezaugarri ezberdinekin, eta lan horretara goaz arreta programetatik, eta hori aipatzen dut gure lan lerroa tokian tokiko enplegu bulegoak direlako, hor dauden pertsonek egiten dute aipatu dan lan hori, hartzen dituzte, bide lagun lan egiten dute. Gerardok aipatu du pertsonaren gana jotze hori, pertsonalizazioa. Lan eskari egiten duen horren profilari ikusteko nola egin behar duen lan hori, nola nabaratzen ari da hori guztia edo, nola eragingo dio hobetzen implementazioaren murgilduta zaudeten prozesu eraldatzea antolakuntzaren aldaketa eta lanpostuen zerrenda berria, badakit ezinezkoa dela, baina ez dakit hiru puntu eman mesedez, eta behar badakero sartuko gara. Gero ez eskatu labur jardutea. Lehenbiziko kontua, aipatu berri dudana, horrekin amaitu baitut. Eraldaketaren gakoa lanbidari begira. Beste enplegu zerbitzuak ez bezala, lanbidek politika aktiboak eta politika pasiboak lantzen ditu. Diru sarrerak bermatzeko errenta euskadikoa eta bizitzeko gutxieneko diru sarrera horiek ere kudeatzen ditugu, bestelako lansariak edo agortu dituztenentzat. Horri esker, lanbidek egiturak eta ezberdin eduki du eta edukitzen jarraitzen du. Orduan, gure taldeak antolatzen ari gara, ordenatzen, horietako batzuk prestazioen kudeaketa egin dezaketen eta beste batzuk politika aktiboetan lan egin dezaten. Orduan, hor arreta personalizatua dago, derivazio bat, beste zerbitzu batuetara, bitartekaritza, alegia lan merkatuarekin harremanetan jartzea, eta beste parte batean baitare pertsonei lotua, baina enpresekin batera, alegia zerbitzuak hobetzea. Beti ere, lanbidetik enpresi eskaintzen dizkiegunak. Ze azken batean, enpresak dira enplegua sortzen dutenak. Orduan, gu gure jendea antolatu dezakegu, eta enpresek gugan aurki dezakete aliatu estrategiko hori. Ze, enpresen enpleguak ematen du balio erantzia. Hartu atzeden, eskuarekin, uste dut orain lankide teknikoak etorri direla, uste dut aprobetxatu dezakegula, iratxe partatu behar duela aprobetxatu, ze ez da bilkio aririk gabe. Last but not least. And last but not least, Iratxe Uriarte, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko lehendakaria. Zuri dagokizu akilu lana egitea arduradun instituzionalen artean.
Ze, bueno, hemen kazetariak gidatu egin behar du, baina ez zirikatu, ezta? Baina zurekin ondorioetan sartuko gara. Uste dute goizetik ona bertan egon zarela, entzuten aritu zarela, ezta? Orduan, jakin nahi nuke zein den gazten ikuspegia aipatu ditugun gauza hauetan guztien. Lehenengo eskerrak emotea gonbidapenagatik, normalean pertsona gazteak honelako mahai inguru batean egotea ez da ohikoena. Eskerrak ere egun osoan zehar itzulpen lan egiten dauzen pertsonei. Eta a mí me habéis puesto ahora, tenía un... Eta ni prestatuta neukan zer esan, baina aurreko mahai inguruak mugitu egin hau, eta... Orduan, bueno, akulu aterako dut, bai, atera ingo dut, bai, atera. Argi eduki behar duen lehenbiziko gauza da, askotan, lanaz hitz egiten dugula, enpleguaz, migrazioaz, berdintasunaz, eta baina argi izan behar dugu, begirada intersekzionaletik, gazteriarik gabe ez dela etorkizunik egongo, eta politika publikoek horra begira jarri behar dutela, etorkizuneko belaunaldietara. Hori askotan kosta egiten zaigu. Politika ekonomikoak, enpleguzkoak, eta egokitzen joaten dira, gertatzen den hori krisiei, etorriko direnei. Eta orduan, Gazte Kontseilutik nahi duguna da ikuspegi integral bat gobernuaren aldetik. Eta datozen edo etorkizuneko belaunaldiei begiratzea. Bueno, txuleta ekarri dut kuadernoa, baina baita mugikorra ere, eta generazioko kidea naizen aldetik. Egun osoan zehar asko gustatu zaite lehen hitzaldia, non inklusioaz hitz egin diguten, oro har, eta gero kontzeptu batzuekin erabat ados gaude. Euskadin gazteria behar dugu, baina ez bakarrik eskulan gisa, baizik eta berrikuntza indar moduan. Askotan hori ahaztu egiten zaigu, eta, hor akulua erabili dut enpresei akulua sartzeko. Ze gazteok berrikuntza indarra gara, izan ere, aurrekoen esfortzuari esker, aleginari esker, zorionekoak baikara, karrera bat 3 master 3 hizkuntza edukitzeko. Eta hor behar bada danok ez zaudete ados, baina esango nuke horrek guztiak enpresari indar bat ematen diotela. Balio ematen dietela. Eta aprobetxatuko dute Euskadiko enplegu datuak kartzeko. Euskadin 10-12 artean 10-12 artean dago gazterian. Partzialtasun tasa bat daukagu. Ez dakit hemen badakizuen zein den pertsona gazte bat, ez da? 14tik 30 bitarteko jendea, edo 40, etxe bizitza politiketan. Gazteria legaren arabera, 14tik 30 bitartekoak gara gazteak. Zer gertatzen da, enpleguan eta etxe bizitzan, arazo egiturazkoak ditugu, eta orduan, Europar Batasunean, hori zabaldu egiten da, 35 urtera arte. Orduan, gazte tarte horretara etorrita, partzialtasuna 32,2an dago eta temporalidadea 40an. Eta horri aurre egin behar diogu gaztek, lan merkatura hurbiltzen garenean, ziurgabetasuna, gure gaitasun handiak ez aitortzea, ze ondoen prestatuta dagoen belaunaldia dago, ez dago inolako zalantzarik, eta hori da beti eduki behar dugun ikuspegia, kontuan izan behar duguna. Badakit datuak errelatua akabatzen dutela, baina uste dut datu hauek kontuan hartu behar ditugula. Asko gustatu zait bestalde, panel bat izatea gazteriari eta migrazioari buruz. Uste dut une honetan Euskadi fluxu migratorio askoren atea baita, Kanariar uhartea diren bezala, hemen gure indarrak
biderkatu behar ditugu, migratzaile gazte horiek guztiek aukera izan dezaten bizi proiektu duin bat garatzeko. Eta esango nuke hor dagoela erakunden konpromisoa, baita sektore pribatuak ere, esango nuke hor ekarpen handia egin behar duela, ezin dela ekuaziotik atera, inklusioa ezinbestekoa da, eta esango nuke horiek direla beharrezkoak zaizkigun ikuspegiak eta kontuan izan behar ditugunak. Ez naiz luzatuko, baina guk kontseiluak 5 aldaketa proposatu nahi ditugu. Gogoan izan behar ditugula erabateko inklusiorako. Sailburuordeak ireki du karpeta. Bota iratxe. Aniztasuna kudeatzeko, baita lan duin bat ere, 5 aldaketa sakoneko behar dira. Bai, sakonekoak dira, baina uste du lortu ditzakegula. Lehenbizikoa, entzutea. Gaztenei entzutea. Ez adituei gazteriari buruz hitz egiten dutenean, gazteriari buruz hitz egiten dutenean, eta ikusteko ze muga ditugun. Datu bakoitzak historia bat dauka atzean, eta hori kontuan izan behar da, enpresatik eta erakundeetatik. Enpresek ikasi behar dute taldean hitzekin lan egiten, eta heziketak hezkuntzak gazteria prestatu behar du. Gazte kontseilutik esan behar dugu gazte batek CEO bat prestatu dezakela, hori uste dugu, ez dakigu zarkitu egongo den ala ez, baina hori ere buruan eduki beharreko zerbait da. Gero joko arauak indartu behar dira, ze jarraitzen badugu prekaritatea besten, ez da aldatuko, hori argi dago. Eta pizgarri argiak eman behar zaizkie enpresei, kalitatez kontratu dezaten, eta eskubideak bermatuko dituzten kontratazioak egiteko, eta gazteok egon gaitezke erabakiak hartzen diren lekuetan. Besterik ez genuke behar, guk hor egon nahi dugu, erabakiak hartzen diren espazio horretan, eta hori landu behar da, eta gogoan izan behar da. Alegia, guk gazteok ere indar berria ekarri dezakegula espazio askotara, eremu askotara, eta hor egon behar dugula, beraz, erabakiak hartzen diren guneetan. Eta gero ebaluazioa. Ebaluatu beharka da, planteatzen diren neurriak iristen ote zaizkien hoiei guztiei, benetako aukerak diren, edota desberdintasunak errepikatzen ditugun. Uste dute 5 eskaera hoiek egin behar ditugula. Denoi, eskatu nahi dizuet orain, ze ondorioetara pasatu behar dugu, enpleguari buruz hitz egiten dugunean, talentu anitza nola ekarri, nola erakarri, nola mantendu, nola sustatu. Pixka bate ondorioak eskatu nahi dizkizuet urte osoan, egun osoan zehar entzun ondoren. Ez dakit beste aririk gabeko mikrori baute dugun? Badugu beste bat? Hitz egin Pako, uste dut orain nahitzen zaizula. Ez, mikrorik gabe. Orain nahitzen dizugu, bai. Ederki. Galderak, beraz, hemen daudenentzat gai asko ukitu ditugu, baina jakina ez dugu sakondu. CP, Lanbide, Gazteria Kontseilua, galderarik badauzkagu beraientzat edo arreta eman dizuen zerbaiten inguruan, sakondu nahi duzuen zerbait. Hemen kosta egiten zaigu lehenbiziko galdera hartzea, lehenbiziko galdera egitea. Bai, badagor, esku altxatu dute. Kaixo, arratsaldeon. Estela naiz. Langile migratzaile bat naiz, hemen Euskadin lan egiten dut, azkeneko urteetan.
Guk aniztasuna kudeatzen saiatzen gara, enpresei lagunduz egiten du guri. Enpresekin hizketan, lehen aipatu den bezala, zailtasunetako bat da kontratazioarena. Atzerapenak, baimenak lortzeko, enpresak eskaera egiten duenetik, adibidez, herritartasun baimena eskatzen denetik 3-4 hilabete pasatu daiteke eta enpresak ezin du itxaron denborari, beraz Pilar Kalzedari galdetuko nioke ea aldaketarik etor daiteken, hobekuntzarik etor daiteken, ze hori oztopo nabarmena da, migratzaileontzat, lan egiteko prest daudenentzat, hori alde batetik eta bestetik, Pilarri galdetuko nioke baita ere, ze hauek politika estatalak dira, estatuaren erantzukizuna da. Ea, hanbets egin dezakegun, lan baimen bat lortzeko migratzaileek behar izatea 2 urte behar izatea prekaritatean, esplotazio egoeran, bazterkeria sozial egoera batean. Ea, hori inoiz aitortuko den, ze 700.000 lagun ditugu, irregularrak direnak, migratzaile irregularrak direnak, ILP lo dago, tiraderaren batean eskutatuta dagoen, orduan ez dakit epe laburrean denbora horiek murriztea amestu dezakegun eta migratzaileak lan merkatura iristeko aukera izan dezaten, giza eskubideen aldetik eta lan eskubideen ikuspegitik. Eskerrik asko. Argi dago, galdera argia da, Pilar Kantzela, 2 galdera ziren, mila esker. Oso labur eta oso azkar. Denbora dikabe geratzen ari gara. Lehen galderari dagokionez. Atzerritartasun araudi aldatu zenean, jakin genuen, lan asko ekarriko ziela atzerritartasun bulegoei, tramiteak atzeratuko zirelako, eta gainera, pentsatu zoietako batzuk online egin zitezkeela, eskaera gehiago etorriko zirela genekien, prozedura gehiago ere bai, gauza simplifikatu egingo ziren, eta epeak laburtu egingo ziren. Ez luzatu, laburtu. Horregatik errefortzu estruktural bat planteatu genuen, giza baliabide dagokienez. Lehen areagotze bat gertatu da, baina orain urtea bukatu baino errefortzu gehiago etorriko dira. Horregatik 6 hilabeteko epe bat araudia abian jartzeko. Sailburuak ondo esan duen bezala, baliabidea jarri behar dira, kompetentzia berriak etortzen direnak, eskumen berriak etortzen direnean. Galderaren bigarren parteari dagokionez, ILP hori ez dago tiradera batean. Diputatuen kongresuan dago eta kutxa hori oso handia da. Beraz, parlamentuko taldeak animatu beharko genituzke hori gara dezaten eta ados jar daitezen, ze gu ados gaude esaterakoan aukera handia ekarriko lukela. Ez bakarrik ILP hori konstituzioan aurreikusita dagoelako eta erabili daitekeela. Uste dugu ados jarri beharko genukela eta horretarako ahalegin berezi bat egin behar genukela. Ez da gauza bera, legearen aldetik zerbait egitera animatzera exekutiba eta ez alderantziz. Ze badago araudi bat Europan esaten diguna, ni adi nago, ia zer egiten ari zareten Espainian arraigoaren, atxikipenaren kontu horrekin. Zu diozu, 2 urte asko direla, laburtu egin dugu tarte hori, lehen gehiago ziren. Zaila izango da akreditazio bat ez eskatzea dokumenturen bat, denbora epe bat pasatu izana, den berri ematea, ez? Espero dugu ILP horri esker
uste dugu zerbait egin litekeela eta aldaketa bat etorriko litzatekeela. Beraz, uste dut bi gaiak lotuak daudela, espero dezagun ILP horrek argia ikustea, gu proposamenak egiten ari gara, batzeko posio ezberdinak, badakigu ez nor bozkatuko duen, baina nik uste dut badagoela gehiengo bat aurrera tal izateko, beraz ikustagun egin dezakegun. Beste galderarik badago? Tira, guazen ondorioetara. Minutu bat, pare bat ideia, Pilarri atxaden hartzen usteko, Iratxe. Enplegu anitza gizarte aurreratu eta kozinatu batean. Tira, entzun dugun guztia entzun da gero, zerekin geratuko zara? Nik horietako batzuk ekarriko ditugu. Galdera ez da zer egiten dugun integratzeko, baizik eta zer egiten dugun elkarrekin denok aurrera egin ahal izateko, beren badinak esan duen bezala, hizkuntza, hizkera aldatzea, arazo migratorioa edo erronka migratorioari buruz hitz egitea, talentu migratzaileari buruz hitz egitea, zer gehiago, bai, pentsamoldeak aldatzea, Pati Bonetek hori egitea lortu du, ez, desgaitasuna duten jendeari dagokionez behintzat, zer egin dezakegu, batzuk atzerritar sentitu ez daitezen beraien herrian, beraien lurraldean. Iratxe, ze mezu bota nahi duzu? Time's up dior, denbora bukatu da. Orduan minutu bana emango dizuet. Mezu garrantzitsuena izango litzateke aniztasuna ez dela soilik kudeatzen bulego batetik, elkarte batetik, erakunde batetik, edo lakuatik, adibide bat jartzeagatik. Nik uste dut argi geratu dela zerbait eraiki behar dugula adibideak, politikak, lantaldei lagunduko dietenak, enpresetan, politika publikoetan, zeharkako modu batean, eta begirada jarri behar dugula zer erabakitzen dugun nork daukan aukera bat eta nork ez daukan aukerarik. Esango nuke hori dela ikasgai nagusia, nola kudeatu hemendik aurrera begira eta zein den gure begirada talde guztietan, lantalde guztietan, eskure dauzkagunak. Lanzar una pregunta. Hemen galdera bat egin nahi nuke. Bueno, galdera erretorikoa ea Euskadik aitortzen duen benetan bere gazteriaren balioa eta gazteriaren aniztasuna. Nik uste dut gogoeta lan bat dela egin beharrekoa, baina harri hori bota nahi nuen, hemen mahai gainean, eta ea erantzun bat ematen diogun aurrerago, ez? Ez ondo, Pako? Nik azken gogoeta gisa argi ikusten dut, ez dagoela konponbide bat erraza denik. Konplexua da azken batean, gizarte zibilari dei egiten diona, baita ere alderdi instituzionalari, merkatuari, pertsona kontua ere badela, kidek esan dute. Ez dela bakarrik hemen pertsona kontua, baizik eta guk garela, ekintza aktiboa izan behar duguna. Eta konplexutasuna, aniztasuna, txertatu egin behar dugula. Gero badago oinarrizko auzi bat. Hau ez da atzeratu dezakegun gai bat. Hau hemen dugu, gainean dugu, eta gainera datu guztiek, aditu guztiek jarri dute beltzatxuriaren gainean. Hau, batez ere Europan, gaurko gaia da. Landu egin behar ditugu eta enplegu politikak txertatu behar dira eta horrela dagoen jendeak talentu mailan laneratu daiteke. Hemen ez da belaunaldi txandakatzea edo ze gap dauden biztanle piramidean datu horiek
sendoak dira. Guk dugu biztanleria zahartua, datuak ez dira aldatuko. Naiz eta guk besterik pentsatu nahi dugun. Sarrak esaten zuen, gure future landeko datuek esaten dute Antonio Hortxe dugu, Euskadin 675 postu aterako direnak lan merkatutik. 675 milioietatik 187 errelebuz dira, jubilatu egiten garen lako gaudenak. Beraz, ea behar dugun, ez dugun behar, migrazioa uste dute zentzugabea dela eztabaida. Ez dago besterik. Eta gero gazten hauzia, egia esan, berandu gabiltza. Berandu gabiltza gaizke tratatzeko, zue gaizke tratatzeko edo ondo tratatzen zaituztegu edo okerrago ibiliko gara. Eta gainera, naiz eta zuek ondo tratatu nahi izan, ez digu denborarik emango. Behar ditugun gazteak jaio daitezen, datozen 10 urteetan, aitzindariak izateko. Beraz, has gaitezen lanean, aurrera egin dezagun, eta beste mezu batzu bultza ditzagun. Eztabaida distortsionatu besterik ez dute egiten, eta arazoa desbideratu ez dagoen lekura. Lanean ari gara, proba da kongresu hau. Zerk kezkatzen du, zer da oraina. Hemen dugu biltzar hau. Hau da, enpleguaren alde lan egitea, pertsona zaurgarrienen enpleguaren alde. Inbertsio sozial eta ekonomikoa eginez. Ni, atxoren egingo dut. Ze ez da hitz egin gauza batzuen inguruan. Nik gogorazi nahi dut, gure legeetan dugula, diskriminaziorik ezaren printzipioa. Gero hori modu askotan gauzatzen da, baina lehenik eta behin diskriminaziorik eza. Genero diskriminazioa debekatuta dago, adin diskriminazioa debekatua dago. Jatorri edo arraza edo jaiotza gatik diskriminatzea debekatua dago. Lan onak behar ditugu, lan onak lortzen dira enpresa honekin, baina batez ere hitzarmen kolektibo egokiekin. Negoziazio kolektiboa, negoziazio kolektiboren implikazioa gazteak txertatzeko, emakumeak, berdintasun planak, migratzaileak, elementu funtsezkoak dira. Eta erabili behar dira jadanik baditugun elementuak. Eta esan dukanarietako kideak ekonomia soziala. Adibidez, laneratze enpresak balio dute eta balio behar dute migratzaileak gure lan sistema sartzeko. Inklusio hori ez da bakarrik lanean has daitezela enpresa batean, zer ikusia dute honekin jakin behar dute zentzuk diren beren eskubideak, beren beteharrak, nola egituratzen den gure lan merkatua. Adibidez, zer den hitzarmen kolektibo bat. Munduko herrialde guztietan ez dago. Nolakoa den, nola aplikatzen den, zer den lan ikuskaritza. Hori denborarekin ikasten da, eta jadanik martxan dauden elementuekin. Laneratzen enpresak adibidez. Eta Pilar, hasi da gogoratzen, aniztasuna zari garela izketan, eta hemen botere publiko asko daudela, baina baita, badira elite politikoak ere bai. Mundu osoan eta gure herrian ere, Fernando Fantobak esan du, aniztasuna erabiltzen ari direnak gu banantzeko, beldurra sartzeko, gizartea usteko. Pilar, ondorioa. Hori da bektore funtsezkoenetako bat. Eta horri erantzuteko gertakariekin, ekintzekin erantzun behar da. Eta uste dut hemen hainbat erakunde gaudela. Ni ezin naiz une oro egon, gauza asko galdu ditut, sentitzen dut. Baina programa oso ondo pentsatuta zegoen begirada guztiekin eta egin direzken ekarpen guztiekin. Gizarte zenbat eta anitzagoa izan, orduan eta toleranteagoa da. Eta are adimendunagoa da aniztasuna aprobetxatzeko, txertatzeko bere komunitateetan eta kudeatzeko. Eta orduan erresilanteagoa eta endertxoagoa izango da. Eta lehiatu ahal izango da, ez termino pejoratiboan, baizik eta positiboetan. Hau da, hazkundea, baina ongizatea ere bai. Pertsonak integratzen direnean, kotizatzen dute eta laguntzen dute
gizartea sendotzen. Eta amaitzeko, badago txosten bat, arrazakeriaren eta xenofobiaren behatokiak egin duena, aztertu du zein den koste ekonomikoa pertsona migratzaileak aurkitzen dituzten oztopo guztietan enpleguan eta prestakuntzan batez ere. Eta honako zifrak ematen dituzte. Espainiari traba horiek mantetzeak normaltasunez integratu alizateko beste edozein herritar gisa 17 mila milioi euro. Barre produktu gordinaren 3%. Ezin nahi bada ikusi giza eskubidetik, ikus dezagula ekonomia errotik, eta konpensatzen digun Pilar Cancela, Elena Pérez Barredo, Gerardo Gutiérrez, Francisco Pedraza eta Elena Pérez atsegin handia izan da. Ondori hauetarako zuek hemen izatea. Eskerrik asko, eta itzul zaitezte zuen eserlekuetara.